Europak ez du egin apostua ikatzaren alde. Ez ez, Europako energia konpainia hundiek behartuta aurkitu dira ikatzera bueltatzen. Justu gaina egun hauetan esaten ari zianea, bueno, flipantea da, Iberdrolaren jagarkia ikustea, planeta bakarra daukagu, ez balima dugu zuhur jokatzen, hau daukagun bakarra ondatuko dugu, ez dugu, baina hau zeinek eskibitu du ekologistan martxanek, edo eguzkik, ala Lemoizko zentrala egin zuten astazak ireriak, azken hauek izan dira.